Zer da barrankoan jaitxiera. Erreka bat segitxie errekatik urten bari. Barrankoak honek rekizitoak ez dituz. Rapelak, saltoak, destretiek, eskalada, tobogarak eta bar. Gero barrankoak dauze mota bi, zikuek eta urtsuek. Niri personalmente gehien guztaztezenak urtsuek direz. Goten direz beste barranko era bi, aproximazioagaz eta barranko jarraitzuek. Barranko jarraitzuek diez, kotxetik urten eta segiden jasauz barranko barruen. Eta aproximazioagaz, igual dekozu trekking bat, ordu bete, ordu bi, eta izeten da barranko kompleto haue, eitzen dozu danetarik. Nire debai horrizek diez guztea aztezenak. Arroiaren jaitsiera, arrisku edo abentura bezala izendatutako kirol bat da. Kirol honek aurkezten duen onenetarikoa mendiak erakusten duen irudi zoragarriez gozatzea da. Baita ere, beste era batera leku hauetara sartzea ezinezkoa izanik, barrankismoa aukera paregabea izaten da. Honela, rapel jaitsierak, potxingoetara saltoak, tobogan naturaletatik txirristatzea, uretaz gozatzea, eskalatzea, eskudel teknika erabiltzea, eta toki batzuetan ur azpitik igaro behar izaten da. Arroien jaitsiera edota barrankismoa pizkanaka bihurtzen joan da jarduera independiente eta oso erakargarri batean. Atzean gelditzen dire esploradore ospetsuen garaiak, Martel edo Briet adibidez. Baita espeleologo, eskalatzaile eta mendizaleek erabiltzen zuten ohiko teknika eta material zaharkituak ere. Barrankismoaren espiritu abenturazale honek garai desberdinak zeharkatu ditu, eta gaur eguneraino heldu da. Garapen honetan bere fruituak ematen ari da. Barrankismoa mendian egiten den jardueretatik eta osoena da. Espeleologia, eskalada eta menditik hartzen ditu haien teknika eta paisai natural desberdinak osatzeko aukera. Mendizale gehienak ezagutzen ez dituzten lurrazpiko paisaiak ezagutzeko aukera ematen du. Eskaladan eta mendian nabariak diren horma eta paisaiak ikusteko aukera baita ere. Barrankismoaren sorrera espeleologoei zor zaie, baina jarduera honi urte asko kostatu zaio azaleratzea. Espeleologoek ez zutelako uste kirol honetan sakontzean merezi zuela, ordezkotzat hartzen zuten. Hala ere, eskalatzaile eta mendizale askorentzat, kirol hau erakargarri egiten hasi zen, leku berriak aurkitu eta ezagutzeko aukera paregabea eskaintzen zuelako, nahiz eta gehienentzat ordezko kirol bat izaten jarraitzen zuen. Gaur egun berriz, barrankismoa jaio zen beste jarduerekin parekatu dezakegu. Hasieran beste kiroletan erabiltzen zen materiala egokitu egiten zen. Eta orain materiala garatu egin da, eta barrankismora berezitutako materiala sortu da.
teknikak direla eta hauek ere egokitu dira zailtasunak handitzen joan diren heinean. Disiplina hau praktikan jartzeko, ekipamendu minimo batzuez hornituta egotea funtsezkoa da. Barrankista bakoitzak bere arnesa izan beharko du, beti ere jarduera honetara egokitutako arnesa, baita ere kaskoa, oso erraza baita txirriste egitea eta ondorioz kolpe bat hartzea. Urrotzetan murgilduta egongo garenez gero oso garrantzitsua izango da neoprenosko traje batez jantzita egotea. Ondo atxikitzen diren bota batzuen beharra ere, gaur egun kirol honetara egokitzen diren oinetako bereziak aurkitu dezakegu. Sokak ere ezinbestekoak dira, hala nola beste material tekniko batzuek ere, adibidez, sortzia edo pirana, mosketoiak, jumar, rol eta abar. Bidoi estankoa, guzti nahi ez ditugun eta beharrezkoak diren materialak gordetzeko erabiliko dugu. Eta azkenik, hau dena eramateko zulodun motxila, urak, bertatik darion dadin. Azkenengo urteotan gure herrian gehien zabaldu den kirola da arroien jaitziera. Nahiko gaztea den kirola da, eta jadanik jende asko erakargarri sentitu izan da. Izan ere, denbora tarte gutxian jende larregik praktikatzen duen kirola bilakatu da, eta barrankoak sarritan jendez gainezka ikusten dira. Kirol honek barrankistei eskaintzen die, dibertigarritasuna, abentura, edo kirola praktikatu ahal izatea leku paregabe batean. Hala nola, eszenatokia harrizko horma artean errekak egiten duen bidea da. Segurtasuna dela eta kirola beti taldean praktikatzea komenigarria izaten da, beti ere ekipamendu egokiarekin hornituta. Esperientziarik ez izanez gero gidari baten laguntza eraman behar da. Kontzienteak izan behar gara, abentura kirol hauek dakarten arriskuez. Kirol gidari hauek oso prest agertzen dira, arrisku hauek kudeatzeko eta murrizteko. Zemoten zte barrankoak? Barrankoak egunerokotasunean dekotatzen ardura danak soltaiteko modu eta han berton hauenien kristolau adrenalina soltaiten dut eta guzture sentitzen da. Eta ekaitzek dion arazo guzti horrek bai albo batera iztez aparte, natura gaz batera eta laguneka segun polit bete pasteko beste modu beta. Alan dabe, barrankoak sentsazio desberdin asko emoten dozkuz, adibidez ze gaztopako garen ez jakitaren larritasuna, eta aparte zure gorputzek eta buruek zelen erantzungo dauen momentu ezberdinen aurrean, egun guztiek ez direz berdinek, eta ez dakizu zelen erantzungo dauen zure buruek situazio desberdineri. Eta eurrera goazela, beti nabilea torko dan salto bat. Bakit saltoa eta rapelaren artean, rapela aukeratu behar dala. Bai egorputxek saltoa eskatezte, burue ez dostelarik erantzuten, flip batiteko goguek sartezte eta egurre! Askotan niri saltoen aurrean nire txikitako beldurrak datostez burure eta blokea egiten naz. Baina taldearen indarrak aurrera egiteko gaitasuna moten dozte eta gauen salto egiten dut. Baina holan dabe txirristak pilo bat guztetan daztez, eta benetan gozatzen dut, ze honek bai ematen doztila aukera lasaitasunegaz jaisteko.
Eta barrankotan esaten den moduen, txirrista eta saltoaren artean, beti txirrista. Neuri, txirrista txikerrak ez tozti emoten gauza handirik, baina handien aurrean vertikalak bihotxean taupadak arintzen hasten direz eta hor gorputxek adrenalina gehiago askatzen dau, noski. Klaru, itxi behar dutena da, barranko zikuetan neure barruen daroten umea ezin dutela askatu. Benetan gogo dekotesenak ur asko daroazenak direz. Ze honek bai, emoten doztiela aukera gozatzeko, eta ume baten moduen sentitzeko, hau da, saltoak, backflip, txirristak, rapelak eta abariteko. Horretaz gain, hasieran ezinezkoak eta pentsaezinak emoten zeran mendiko parajerik magikoenetan sartzeko aukera emoten dozte. Bai, parajeak askotan laguntzen dau, pentsetan inork zapaldu ez dauen leku batean gauzela. Baina bapatean ugertutako guntze bat agertuten da, eta honek ezetz dinosku, non horrametik behi bili dala. Banitzat arroiek jaitziera, kriston mentalki, kriston eskapada da, iesaldi beta. Eta gero fizikoki ikusten da ariketa batzuk egin behar direzela, eta oso divertigarria, oso sanoa, eta batez be mentalki da ies bidea. Esta vez sí que estoy a cojones. ¡Ay! ¡No salte! ¡Nika Chupi! Arroien jaitzieran, saltoak dauenik eta jarduerarik divertigarrinak izaten dira. Adrenalina ugarik askatzen baita. Beharrezkoa izaten da, saltoa egin baino lehen, urputsua aldoz aurretik urperatzeko betaurreko batzuekin miatzea. Urputsuaren sakontasuna kontuan hartu behar dugu, gero ezustekoak izan ez dezagun. Baitere enborrik dagoen ikusiko dugu, edo kanpotik ikusten ez den hatz edo harriren bat ere. Errama solteak ere arriskutsuak izan daitezke. Naiz eta ezagutzen dugun barranko bat izan, arretaz jokatu behar dugu, eta bertara abiatzen garen bakoitzean, aurre esandakoak kontuan hartu. Izan ere, taldekide batek ur jauzitik jaisten hasiko da sokaren laguntzaz. Ondoren, ur putzua miatuko du, eta ahal izan ez gero, beste guztiei zein den jauzia egiteko lekurik aproposena gomendatuko die. Orduan, saltoak ur jauziak sokarik gabe jaistea posible izatea baimentzen dute. Sarritan ere, arriskutsuak diren ur mugimendu asko ekiditeko balio dute. Salto hauek kontu handiz ez badira egiten, zoritzarrez dira kirola honek dituen istripuak izateko kausarik garrantzitsua. Me cago en Dios, qué miedo tengo. Hoy estoy cagado, tío. No sé lo que me pasa, tengo un miedo, no grabes que estoy cagado de miedo. ¿Este cacharro aguantará?
¿Dónde está? Aquí que quería que venga este siempre, ¿eh? Me cago en Dios. ¿Dónde está? ¡Oh! ¡Hijo puta! La pena que no va a estar aquí para verte a ti. ¡Marcaida! ¿Estás arrancando la moto o qué? ¿Qué le pasa a las piernas? No puedo, estoy cagado, estoy trabado. Estoy trabado, que no puedo. Enganchame, ven aquí, quita la puta cámara. Barrankismoan rapelatzeko teknika desberdinak daude. Beraz, motxila eramateko modu desberdinak ere. Alde batetik, rapela aereoak dauzkagu. Hau da, inolako hormarik ikutu gabe jaisten diren rapelak. Rapela hauetan, gure materiala gorderik daramagun motxila, arnesetik zintzilikatuta eramango dugu. Bestetik, doitutako rapelak daude. Hauek, ur jauzietatik rapelatzen direnak dira. Beraz, rapelik eta arriskutsuenak. Rapela hauetan, inoiz ez dugu motxila aldean dugularik rapelatuko. Eta rapelatu baino lehen normalean urputsura jaurti egiten da motxila. Eta azkenik, beste motatako rapelak daude. Hauetan motxila posible izango da gurekin eramatea. Motxila eramateko modu desberdin hauen helburua, rapel jaitsieran gorputza desorekatu ez dadila izango da. Izan ere, aipatu ditugun doitutako rapel horiek, nola arriskutsuenak diren, pizka bat azaltzea komenigarria izango litzateke. Doitutako rapela oinarrizko teknika bat da, eta arriskutsuak diren ur mugimenduez osaturik, urputsu sakon batean bukatzen den edozein rapelen aurrean egokitu beharko liratekeen minimozko neurria izango litzateke. Oso argia den arau orokor batean oinarritzen da. Barrankistak ezingo litzateke urputsura arte heldu soka 8an duela. Ur azpian soltatzea behartuta ikusiko litzatekeelako. Uraren korrontearen kontra borrokatzen, eta askotan eskularruekin oztopatu egiten delarik. Bestaldetik, urputsuaren barruan soka luzeegia edo soberan dagoenean eta korrontearen mugimenduarekin norberaren inguruan kiribildu egiten baita soka. Beraz, egoera hauek egiteko, jeisteko garen rapelaren soka eta urputsua dagoen distantzia aldez aurretik neurtu eta prestatu beharko dugu. Horrela, soka urputsuaren gainean edo sentimetro batzuk gorago geratzea lortuko dugu. Hau horrela, barrankista hori urputsura heltzen ari denean, rapelaren soka bokatuko zaio, eta uretara jauziko da, besterik ez, eskuak libre duelarik maniobratzeko, eta uretan, oztopatuko duen soberako kordelik ere ez du aurkituko. Sarritan, arriskua duten rapelak giatuak izan beharko litzateke. Bai, urraskoko rapelak edo talaprast egiten dutenak adibidez. Arrisku hori gutxitzeko. Hala, patxarra sentimetro batzuk eskumara edo eskerrera mugitu egiten da. Edo bestela, behean dagoen kideak soka mugitzen du bazterrera. Rapelatzeko erabiltzen diren tresnarik garrantzitsuenak 3 dira. Pirana, betiko sortzia eta sortzi arina edo azkarra. Pirana, bereziki, barrankismoan erabiltzeko tresna bat da. Sokaren kontra sortzen duen marruskadura egiteko, hainbat posizio eskaintzen ditu. Arnesatik askatu gabe pirana sokarekin lotu daiteke. Horrela ez da egongo pirana galtzeko arriskurik. Bestaldetik, betiko sortzia erabili eskero, bertako sistema erabiliko dugu. Sistema honekin rapelean abiadura konstante bat eta kontrolpean eramango dugu, eta gainera ez da alondra korapilua sortzeko aukerarik emango. Eta azkenik, sortzi arina bakarrik esperientzia dutenak erabiltzea komenigarria litzateke. Honekin, abiadura handia edo arina sortzen baita. Eta erabili daiteke soka batekin edo soka bikoitzarekin rapelatzeko ere. Cañero el tobogán.
Txirristen helburua, ur jauzi batzuetan osatzen diren tolesdura naturalak jeistea edo gainditzea sokarik erabilgabe izango litzateke. Txirrista hauek jeisteko postura egokiena gorputza erdi etzanda, gora begira eta besoak edo gorputzaren musera mantenduz edo aldiz, bularraren gainean gurutzaturik eskuak sorbaldaren altueran. Postura honek aurrerantza jaustea ekiringo du, hau da, aurpegiak uraren kontra golperik ez gertatzea. Baita ere, postura honekin jauzia orikatuagoa izatea lortuko dugu. Beraz, kontuz, gure txikitako ohiturak ahaztu behar ditugu, eta txirristatik jesarrita jaustea, urarekin topo egiten dugunean, min egiteko modurik egokiena da. Hemen ere, saltoetan bezalase, komenigarria izango litzateke ur putzua aldez aurretik miatzea, arriskuak eta gogotxarrak ez izateko. Aipatu beharrekoak dira ere rebufoak eta sifoiak. Sifoiak erreka batzuk izaten dituzten urrazpiko pasoak izaten dira. Rebufoak ur putzuetan uraren korrontearen eraginez sortzen diren zurrunbiloak edo erremolinoak dira. Lehenengo eta behin, errekak ematen digun egoera hauek ekidingo dugu. Baina hala ere posiblea ez bada, kontua handiarekin gaindituko ditugu. Eta beti motxilarik gabe. Beste kideak egoera horietan oso zur eta adi mantenduko dira. Izan ere, rebufo batetik irtetzeko kontuan hartu behar dena ur putzuaren barnean sortzen den irteerako korrontea bilatzea eta jarraitzea izango zen. Gainetik irtetzea oso zaila edo ezinezkoa izanik. Barrankismo egiten duen edozein kirolarik anklaje bat jartzen jakin beharko luke. Edozein momentutan olako bat jartzen behartuta ikusi gaitezkeelako. Alde batetik kainoia irekitzen joan gaitezkeelako, edo naiz eta kainoia ezaguna izan oso gutxi erabilita dagoelako. Eta baita ere, uholde baten ondorioz, bertako anklajeak matxuratu direlako, eta horiek aldatu beharrean ikusten garelako. Baina hala ere, gaur egun, barranko gehienek nahiko ondo ekipatuta daude. Izan ere, agentzia askok irteerak antolatzen bai dituzte kirol hau praktikatzeko. Zer da espelobarrankismoa? Bera hitza dinon bezala da elkartzea. Espelologia eta barrankismoa. Espelobarrankismoa, barrankismoa eta espeleologiaren artean emoten den nasketa inkreibilia da. Barrankismoa kainoi eta barrankoen jaitsiera da. Horretan, saltoek eta rapelak egiten doguzelarik. Eta espeleologiak berriz, kobasuletan esplorazioak egiten deuz. Barrankismoan gertatzen den moduen, eguraldizekin kontu handize eduki behar dugu. Ze espelobarrankismoak ez dozku emoten atzera egiteko aukerarik. Behin kobasuloan sartunde, ez dago atzera bueltatzerik. Gure bilbidea esan dugu moduen, kobasuloan barruen izango da, iluntasunean, horre suposatzen dauenagaz. Arriskua handiagotzen dala. Ur potzuen sakontasune ez da ondo nabarituko, eta konporatute dagoen arroka bat ere ez da ondo ikusiko. Iluntasunaren arazo hau argi potenteagaz konpontuko geunke, eta horregaitik, komenigarriz izango zen gainera, linterna bi edo argi bi eroatea, bat galtzen badugu, beste ordezko bat eukiteko, eta bebai, hainbat pila sustorik ez hartzeko.
kontuen euki behar dugu be, espelo barrankismoa itengoa zenean, etzian edo non hori esatian ora guazen, zenba denpora gora bera egongo garen lurra azpilen kobertura bari. Akabe ostean, deitutea konbenagarria izango zan, esatea zelan joan dana. Gero, niretzabe kontuen eukitekoa da zenba denpora egongo garen uretan. Zen neiko hotz egoten da. Orduen, neoprenoko txalekoa edo neguko trajea erotia oso ondo etorriko zan. Lurpeko erregak leku zoragarritara erongo dozku, izugarrizko galerize topeko doguz. Han aukera itzela izango dugu estalaktitak, estalamitak, kolumna erraldoiak, koloretako koladak eta abar ikusteko. Aitortu behar dugu jente privilegiatua izango garela aukera honetaz gozatzeko, ur artian, iluntasunian eta arte honegaz inguratute. Sarritan ura samaraino izango dugu, norabidea aurkitu ezinean eta gorputzean sentitzen dugun tensioa eta urduritasuna gora doala ikusitxe. Errekak ez dozku errez imingo guri bilbidea sarritan. Leku ezinezkoatatik sartu beharra eukiko dugu, gure trebesia eta teknika proban ipiniz. Horregaitik aurretik prestatuta eta ikasita eroan behar da ibilbidearen reseinak aurre ikusteko segaz topeko garen. Baina bebai gozatzeko aukerak eukiko doguz, hau da, saltoak, txirrista naturalak, rapelak, hori bai zelan iluntasunean direnez kontu handizegaz egingo doguz. Toki askotan sugoien moduen ibiliko gara, ur artean dandarrez, baina ume baten moduan gozatzen. Ze ikusten gauzen guztize barrize da guretzat, sekula egon ez garen leku baten esploratzen gauz. Ure, harrizen artean bidea zabaltzen joan da, eta hortik goaz gu bidea jarraituz. Zifoiak berriro ere proban jarriko dozku. Haizea hartu eta ea zer topetan dugun beste aldea. Artasul edo Artasulo, Nafarroan Goñi mendilerroan kokatzen den arroil zoragarri eta polit bata. Euskal Herriko arroietatik eta ederrenetan gaudela, esan dezakegu. Estetikoki interes handia duena, anitza eta baita jaitziera deportibo bat da, noski. Artasul, 600 metro luzeera eta 110 metroko desnibel negatibo dituen eta joku eta dibertigarritasun asko ematen duen barranko bat da. Sarrera doainik den
helduentzako ur parke bat bezalakoa dela esan dezakegu. Urte guztian praktikatu alden arroia da, baina eurite sasoietan ebaluatu beharreko uneak egon daitezke. Udaberria izango zen urtaroetatik eta egokiena jaitziera hau egiteko. Udan lehortzera hel daitekelako. Hiru orduko jarduera sustatzen digu jaitziera honek. Beti ere taldea eta urremaria kontutan hartuta, eta rapelen arteko atsedenaldi luzeegiak ez badira izaten. Hartazul, hainbat rapel eta salto artean jeistin joango gara, eta aipatu beharrekoak dira bai lehenengoa eta azkenengo rapelak. 33 eta 45 metroko luzeerakoak batik bat, rapel aereoetan bukatzen dutelarik. Lehenengo rapelaren ondoren, sokak batu ondoren, metro batzuk errekatik jarraituko dugu, berdeguneak dauden leku batzuetatik igaroz. 200 metro ibili ondoren, zailtasunezko une, baina estetikoki eta deportiboki balio handia duen toki batera iritsiko gara. Poliki-poliki, kainoiak bere forma hartzen joango da. Bidean zehar, non zapaltzen dugun kontu handia eukiko dugu. Zeharri askok laprest egiten baitute, eta kolpe itzelak hartu genezake. Aurrera goazen heinean barrankoak erritmoa hartzen du. Hau da, saltoak, txerristak, rapelak. Altura desberdinetako saltoak eta txerrista bi aurkituko ditugu. Eta neurri desberdinetako hainbat rapel ere. Arroilo honetan, urak ondo egokitu du bidea, garezko arroka ondo landuz, eta momentu batzuetan asko estutu egiten da. Hormak berde tonalidade desberdinak hartzen dituzte. Salto berriak datoskuz, behin da berriz gozatzeko. Jaitziera hobetzen doa aurrera goazen heinean, bai estetikoki eta baita kirol mailan ere. Aipatutako berde tonu horiei, kareharriaren kolore gorrizkak nahasten zaizkie. Horrela, argi eta kolorezko espektakulo bat ikusteko aukera sortzen da. Horrela, lehenengo txirristara heldu gara. Txirristonek irteera polita ez daukala ematen du, eta beldur pizka bat ematen du bere amaierak. Baina bere horretan zaudenean, nahiko segurua dela konturatzen gara. Lehenengo txirristaren ostean, salto bat bestearen atzetik agertuko dire. Uraren zaratak ez digu elkarri entzuten usten, baina egia esan ez daukagu ezer esaterik. Hona heltzerakoan, salto eginez ondo pasatzea baita gure eginkizun bakarra.
Heldu gara jadanik bigarren txerristara. Txerrista hau ur putzu baten amaitzen da, eta segun eta zenbat ur jausten dan, behan sortzen den rebufoa arriskutsua izaten da. Rebufo hori ganditu ondoren, 3 metrotako salto bat datozko. Naiz eta neoprenozko arropa egokia eraman, askotan hotza pasatzea ezin dugu ekiditu. Baina hala ere, horrek ez digu ondo pasatzeko gogoa eta ilusioa kentzen. Jaitsieraren azkenengo zatian gaude, baina aurrekoa bezain interesgarria. Ur asko daraman rappel berri baten aurrean gaude. Hau da, rappel osoa urarekin batera jaitsiko gara. Honen ostean, arroila zabaltzen hasiko da. Oraingoan, urak laminaz betetako irudiak zisalatuta ikusiko ditugu hormetan. Azkenengo saltoek eramango gaituzte barranko honek duen 45 metroko rappel izugarrira. Rappel honen hasierak bista paregabeak eskaintzen dizkigu, eta hemendik Lisebar arroiaren amaiera ikusten da. Bai Artasul eta bai Lisebar leku berdinean amaitzen direlako. Hasierako metroetan ura hormatik behera jausten da, eta gero 10 metro ostean rappela aereoa bihurtzen da urarekin batera. Ur jauzi izugarri bat sortuz. Uraren indarrak sortzen duen iskamila gor bihurtzen gaitu. Pasando putas a la C. Hau bukatzear dago, rappela jaitzita eta lurra zapaldu bezain pronto, atzera begirada bat egitea derrigorrezkoa da, nondik jaitsi garen ikusteko. Sokak batzea bakarrik gelditzen zaigu, autorako bidea hartu baino lehen, baina azkenengo txerrista bat badaukagu oraindik Artasul hori agur esateko. Egun zoragarria izan da Sasitroka taldearen lagunentzat.
niretzat arbelen jantziera niri zera emoten dozte. Momentu honak bizitza lagunen artean inoiz ez direnak aiztuten. Eta hau da, korriden asteburu paregabeak eukitea, barreak eta laitasune beti buru ondoan dekogularik. Leku askotako laguntaldeak gara, Arratia, Jaka, Irun, Gernika, Mundia, Laukiz, Meñaka eta abar. Eta bueno, hau guztia proposito bategaz egiten du. Ondo pasatu eta gora zazitroka!